Entzuten duzu zarata hori? Zer da? Zuen bihotzak dira! Esaten nuen banik. Aizue, zuek badakizue bihotza gorputzaren barruan gordeta daramagun tanbor txiki bat dela? Behin jotzen hasi zen eta ez da inoiz geratzen. Hori bai, bakoitzak bere bihotza erritmoa dauka. Batzuk askarrak dira, beste batzuk geldoagoak. Garrantzitsuena da bakoitzak bere erritmoari entzutea. Bihotzarekin batera arnasten dugu. Eta arnasarekin ateratzen zaigu. Ahotsa. Ahotsa ere bakoitzak geurea daukagu. Batzuk soliagoak, beste batzuk baxuagoak, Aizue, badakizue? Ahotsarekin oso gauza bitxia gertatzen dira. Batzutan, ahotsa desagertu ere egin daiteke. Horixe da zuzen ere nire lagun Matxaleni gertatu zitzaiona. Bere historia entzun nahi duzue? Posten naiz. Matxalen nire laguna berbalapiko bat zen. Zer esan nahi du horrek? Egun osoa ematen zuela, hitz eta pitz. Bli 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 bla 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 bli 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 bla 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 bli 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 bla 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 bli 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 bla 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 bli bli bli. Jaten zegoela ere hitz egiten zuen. Lotan zegoela hitz egiten zuen. Eta sinestuko ez badidazue ere urpean zebilela, urpekaritzan, etzion hitz egiteari usten. Eskolan galdera mordoa zituen beti egiteko. Lagun artean beti proposamenak egiten zituen. Eta etxera iristerakoan aldiz, amari eskolako txutxu-mutxu guztiak kontatzen zizkion. Ama, badakizu zer gertatu den eskolan? Gaur, anerrek zaplasteko bat eman dio Amaiari. Amaia orduan korrika batean abiatu da eta ostiko bat eman dio Mariari. Mariak orduan aginka egin dio eta bli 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 bla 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 bli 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 bla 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 bli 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 bla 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 bli bli bli. Matxalenen ama Amelia deitzen zen. Eta Ameliari izugarri gustatzen zitzaion alako alaba berbalapikoa izatea. Izan ere, Amelia idazlea zenez, sarritan bere alabari entzundako ipuinak, historiak eta txutxumutxoak hartzen zituen bere idazlenetan sartzeko. Kopiatu egiten zion. Horrela gainera esaten zuen Matxalenen amak. Hitz eta pitz, ideia borborka da biz. Behin, Ameliak Iruñara joan behar zuen hitzaldi bat ematera, eta beraz, Matxalen bakarrik geratuko zen etxean, bai? Eta hori kontutan izan da, amak, hauxe esan zion. Matxalen, nire berbalapiko txikia, nire neskatu maitea, zatoz ona. Tori etxeko giltzak, bihar Iruñara joango naiz hitzaldi bat ematera. Beraz, bakarrik geratuko zara etxean, bai? Goizean eskolara eramango zaitut eta gero alde egingo dute Iruñarantz. Zu eskolara joango zara eta handik ateratzerakoan etxera etorri eta giltzonekin irekiko duzu, atea. Ondoren nahi duzun merienda jango duzu eta gero etxeko lanak egingo dituzu. Oie bukatu orduko izango naiz bueltan. 8 aldera iritsiko naiz etxera. Eta horrela, ama alabak lotara joan ziren. Hurrengo goizean, esan bezala, Ameliak Matxalen eskolara eraman zuen autoz, eta ondoren Iruñara alde egin zuen. Matxalenek egun zoragarria izan zuen eskolan. Asko ikasi zuen, gai divertigarriak landu zituzten, lagunekin jolastu zen, eta beraz, egun zoragarria izan zuen. Arratsaran aldiz, adiskide lagundu zuten Matxalen etxeraino, eta gero lagunak agurtu, eskaileretan gora joan, eta giltza
etxeko ateko zerrailean sartzen zijoala ohartu zen Matxalen lehenengo aldia zela etxe guztia beretzat bakarrik zuela. Pozez txoratzen, atea zabaldu eta korrika batean abaiatu zen sukalderantz, han horrelako ogitarteko erraldoi bat erditik moztu eta denetarik sartu zion barruan. Lehendabizi txorizoa jarri zuen, gero nozila jarri zion gainetik, ondoren pernila eta txokolate printxa batzuk ere jarri zizkion gainean. Ondoren dena irentzi zuen. Gero bere gelara joan eta apaletan zeuden jolas, liburu eta panpina guztiak jaitsi eta haiekin jolastu zen. Dantzan egin zuen, irratiaren soinuaz, eta hori guztia egin ondoren bakarrik, eseri zen Matxalen eskolako lanak egitera. Seirak iritsi ziren, zazpirak eta zortzirak ere bai. Ama aitzen ageri, eta beraz Matxalen pixka bat arduratzen hasi zen. Etxeko telefonoa hartu eta apurtuta zegoela konturatu zen, etzeukan mugikorrik. Eta beraz, Matxalen orduan bai, pixka bat arduratzen hasi zen. Leihora hurbildu eta handi begiratu zuen, ea ama ageri zen edo, baina leihotik etzen amarik ikusten. Gorantza begiratzerakoan hori bai ohartu zen, zerua laino beltzez betetzen ari zela, trumoiak entzun zituen urrunean, eta tximista batzuk ere ikusten ziren. Nik ez dizuet esan, baina egia da, Matxaleni, izugarrizko beldurra ematen ziotela ekaitzek. Zuei ere ematen dizuete beldurra ekaitzek. Kontua da, Matxalen pizka bat dardarka hasi zela, eta bere sukaldeko mailaren azpian hartu zuela, antxe eskutatu zela, eta gogoratu zuen, bere amak beti esaten ziola, beldurrari aurre egiteko modu egoki bat izan zitekeela abestea, eta beraz, abestirekin zion. Halako batean, tximista bat sartu zen leihotik, etxe osoa zeharkatu, horma guztiak beltz-beltzutzi eta komuneko zuloan desagertu zen. Hain izan zen argitsua, indartsua, bortitza. Tximistaren argia Matxalen isilik eta mutu utzi zuela. Eta horrela aurkitu zuen bere amak itzuli zenean. Ai, Matxalen, nire Matxalen txikia, baina zer gertatu zaitzu nire berbalapiko maitea. Ez zaidazu zerbait, mugitu zaitez, Matxalen, mugitu zaitez, esan zazu zerbait. Matxalen mugitzen hasi zen, baina ez zitzaion ahotsa ateratzen. Egun bat igaro zen, eta beste bat, eta beste bat. Asteak eta hileak ere igaro ziren, baina Matxaleni ez zitzaion ahotsa ateratzen. Orduan, amak, Ameliak, mediku baten gana eraman zuen, beste mediku baten gana, Madrileko mediku bat etorri zitzaion bizitan, baina Matxaleni ez zitzaion ahotsik ateratzen. Gainera, badakizu ezer? Eskolan ere iseka edo burla egiten hasi zitzaizkion. Ez dakizu hitz egiten, ez dakizu hitz egiten. Hori entzuterakoan Matxaleni amorrua etortzen zitzaion, amorrua sartzen zitzaion gorputzean. Lurretik etorri orkatiletan gora, belaunetara, tripara, sabelera, sabeletik bularrera, bularretik gorantza atera nahi, baina estarrian geratzen zitzaion amorrua eta ez zitzaion ateratzen. Ez zitzaion ahotsetik amorrua ateratzen. Horrela, behin, jolastordu batean, bere eskolakide batek betiko iseka egin zion. Ez dakizu hitz egiten, ez dakizu hitz egiten.
Matxeleni orduan amorrua inoiz baino bortitzago etorri zitzaion, esan bezala lurretik orkatietara igo, orkatietatik beleunetara, beleunetatik sabelera, sabeletatik bularrera, bularretik horrelako desbiderapen bat egin zuen sorbaldara joanez, amorrua ukondorantza joan zen, ukondotik eskumuturrera, eskumuturrekatik atzamarretara, eta atzamarretatik zapla! Atera zitzaion amorrua, eta zapla! Atera zitzaion amorrua, eta txas! 3 aplasteko eman zizkion bere eskolakideari. Andereño, Matxalenek 3 aplasteko eman dizkit! Egin zuen oihu eskolakideak. Eta Matxalen, beldurtu egin zen, izan ere ezin zuen bere burua ahotsaren bidez, hitzaren bidez defendatu, horregatik onena ihes egitea izango zela erabaki zuen. Eta korritzen hasi zen, korrika egin zuen, eta korrika eskolasoa zeharkatu zuen, lorategia zeharkatu zuen, Eleizaren aurrekaldetik igaro zen, polikiroldegia ere atzean utzi, azkenean, herritik kanpo zegoen baso batean barneratu eta han ikusitekeen errekaren ondoan eseri zen guztiz nekatuta. Atseden hartzea erabaki zuen azkenean. Eta eseri bezain pronto, nekearen nekez, Matxalenek loak hartu zuen. Lotan zegoela, berehala, ametsak etorri zitzaizkion irudimenera. Eta zerekin egin zuen amets Matxalenek? Bere irudimenean Euskal Herri osoa kantuz zeharkatzen zuen. Halako batean, begiak erdi zabalik erdi itxita zituela, ahots berezi bat entzuten zuela, otu zitzaion. Begiak irekitzerakoan, zer ikusiko eta halako ahate erraldoi bat ikusi zuen, koloredun lumez jantzita eta buruan txapel bitxi bat zeramala. Gaztea zein zaharra, azkarra zein baldarra, denek deitzen didate, atetxo makarra. Zuzatoz nirekin, nahi baduzu hitz egin. Matxaleni grazia handia egin zion ahate hark. Eta hain divertigarri iruditu zitzaion, bere atzetik berarekin dantzan hasi zela. Matxalenek dantzan egin zuen aspaldiko partez, eta ez da hori garrantzitsuena, baizik eta dantzarekin batera, eta ahatearen eromen divertigarriarekin batera, papatean ahotsa atera zitzaiola. Horrela berreskuratu zuen Matxalenek bere ahotsa, eta ez ahotsa bakarrik, laguna handi bat egin zuen, Mateo ahatea. Alaxe deitzen baitzen ahate ero divertigarri hura. Eta gainera, bien artean, musika bikote bat osatu zuten, eta Euskal Herri osoan zehar ibili ziren, herri bakoitzean abesti bat kantatuz. Haze sortea, ez da? Badakizue, batzutan, une latzetan, une gogorretan, gauza ederrak aurkitu daitezke, Matxalenek begira. Ahotsa berreskuratu zuen, eta bizi osorako lagun bat ere bai. Ta ni, pentsatzen ari naiz, nik ere kantaria izan nahi dudala, eta agian, pixka bat, berotzen eta entrenatzen hasi beharko dudala, ez? Zer iruditzen zaizue? Erabil gaizki, ez da?